Kiosko zahar bat zeon, etzan nahi biltzen, da zegoen, dena zakarraz betia zeon. Eta, ikusi genduen, txosna itxura zeukala, zentruan zegoela, eta, esan, honek txosnako balioko, orduan. San Perrotako aurreko gabian, garbitu, eta egunian bertan, edariak osten eukitze genitun lokal baten, han, ez nagoatzen oso ondo nu. Eta iten gendun, zerbitzeako, gau parteako ekarri edari guztik, zerbitzen hasi, eta kontzertu txoren bat edo beste egin gendun, eta gero gaben dana jaso. Zuk esan bezala oso tensioko urteek zian, eta, zipaion konejerak atzat aurre ibiltzen zian hemen, eta, zoixe, debekatuta zeon dena, eta orduan ibiltzen ginen eskutun bezala, eta dirua gordetzen, da edari ja eman, da ekarri, eta urrengo goizako dena garbi oten zat, da berriro urrengo gauian, berriro montatu. Eta pixkate hoizan. Hemen ontzan azan, kuriosoa garbitzen hasi ginala, horre inbartzan kioskoa iriki, eta kioskoa irikitzen hor, demoa pila pasa genuen giltzakin ez genula asmatzen, giltzik ez genuen. Zerradura zekan puskatu inbartzan, eta hortxe eginala, lortze argen dela, batian hor goikon batek esan zu, que tengo llaves! Eta esan, pues jabe handu, porque ya dena puskauta genuen, sartu ginen, eta gero, etortze zianen zipaiok, hemendi pasatze zianen, itegun azan, korrika jalgia sartu. Diru hartu, korrika jalgia sartu, itxoin pasarte, eta pasatzean berriro jarri hor, eta kitxo. Eta edarik ekartze genitun, eta holaxe, simple. Eta aurrengo urteako, pentsatze zuten hemen izango zala berriro, asmoa izango genula hemen jartzia berriro txosna, eta alkatesak, zizan zan, astebete 3 egun faltan, bota intzun kioskoa. Hauek etorriko dira honean, baina plan B zen, ez da? Plana zan.